sartu ginean multzoan, horreiz erdi ingerura. Hortzen batu ginean, ezeunok, danok gaztiak. Da, hortzen lehenengo konfusio handiz egon zan, batak esarataka beste didarrez bestie zerien. Da, horretara, sartu zan, trakadunezkoan, milizian horreztuen dut izen zala. Da, arizek epine ban orden apurbet. Ezaban, ez dakiule, zer paseko zan, edo zetari izango da zan guratzana, da, mesedez batzu jesarri, jebeste batzu lurrean, jesarri. No putu uste da, no, lurrean jesarri txeko nitzela. Zetan gauzela, atzera, morroie, sartu zen. Zalakun baten izen zan, zarata hotz handiko bat, da, lurrea sartu zen barrureño. Da, horretan gauzela, ba, jentia zizen batzuk errezetan, beste batzu negarrez, beste ke batzuk zarataka, da, gizprakadun eskori barriro sartu zen. Da, ezaban mesedez ordenantz egoteko, da, gizonak, da, mutil gaztien mesedez urtetako laguntzeko kanpoan zauzen eriduari. Guri, ez tozkun etxi